Oraingo elkarrizketan Iraitz eta Izaskun daukagu Askapenako kideak direnak eta aurtengo brigadei buruz hitz egingo dizkigute. Kaixo, arratsaldeon bioi? Kaixo, arratsaldeon. Askapenako kideak zarete, Askapena 30 urte bete zituen duela 2 urte, esperientzia handia daramate brigadeek egiten eta internazionalismoari bere zuen lana eskintzen, baina igual jendeak ez daki zertan datzan brigadista edo brigada mundua. Komenta dezakezute pixkat ideia zein den? Brigadak, zuk ongi esan bezala, 32 urte hauetan, ehundaka, milaka esango nuke izan direla Askapenaren bitartez munduan zehar ibili direnak. Eta brigadista izatea, azken finean, internazionalismora hurbiltzeko tresna bat bezala ulertzen dugu. Beti ere, gure oinarrietan joan etorriko elkartasuna sustatzea delako helburu, ez? Alde batetik, brigadetan, bai beste herrialde bateko errealitatea ezagutzera joaten dira brigadistak, baina aldi berean ere Euskal Herriaren berri ematen dute brigadetan, eta ez dela soilik horra amaitzen, ez dugu uste brigadako esperientzia pertsonal bat edo individual bat bakarrik dela, hori kolektibizatu eta zabaldu behar da. Horregatik, brigadetatik bueltan ere brigadistek hitzaldiak eta eskaintzen dituzte Euskal Herrian ikusitakoa kontatzeko eta zabaltzeko. Eta gero ere, brigadista asko ere militanteak dira, eragile ezberdinetakoak eta bere kolektiboari ere bustitzen ditu, zipristintzen ditu, bertan ikusitakoekin, ikasitakoekin, eta nolabait Euskal Herrian internazionalismoa txertatzen jarraitzea da brigaden helburuetako bat. Horrekin jarraituz, nola sortu zen pixkat brigadistaren ideia edo kolektiboa Euskal Herrian? Bueno, nik uste dut joan behar dugula 70. hamarkadara, lehenago ez baldin bada. Batez ere 70. hamarkadan ematen direlako Ertameriketan, Nikaraguan batez ere borroka sandinista eta beste hainbat iraultza, Ertameriketan, eta garai haietan, orokorrean eta maio 68, orduan, bazen ezkerretik tradizio bat bidaiatzeko, munduko hainbat esperientzia ezagutzeko, eta Euskal Herrian ere, 70. hamarkadan kokatzen ditugu, los comités de solidaridad con Nicaragua, adibidez, kolektibo bat bazen batez ere Nicaraguarekin lan egiten zuena, gerora El Salvador, borroka ezberdinei elkartasuna adierazten zinak, eta modu bat bazen, bertara bidaiatu eta bertan ekarpena egitea, izan gerrillan botikin antolatzen edo izan eskola bat eraikitzen, 11 izan dira bertan garatutako proiektu edo borrokak, brigadisten bitartez, eta 70. hamarkada horretan kokatzen dugu brigadistaren loraldi hori, baina nik uste dut ere kontuan izan behar dugula hori eskerrak historikoki erabili duen elementu bat izan dela, gogoratu adibidez, gerrate zibilean adibidez, Estatu Espainolera etorritako 10 eta 100 brigadista internazionalista ere, frankismoari edo behintzat bando nazionalari aurre egiteko, orduan ez da berria da elementu bat errepikatzen dena, batez ere 20. hamarkadatik aurrera, eta gaur egun, beste elementu batzuk gehitzen, baina hori da berez ideia ere, beste herriekiko elkartasun zubiak eraikitzea brigaden bitartez. Hor gehitzeko, bada esaldi famatu bat Che Guevarak esan zuena, munduko edozein injustizian norbere sentitzea dela, internazionalista izatea, eta Euskal Herrian gatazka bat bizitzen ari gara oraindik ere, oso gordina izan dena historian zehar, eta horrek ere elkartasuna jasoarazi digun bezala ireki dizkigu begiak eta beste herri ere elkartasuna ematera bideratu baitu historian zehar ere. Ibilbide luzea daukazute, esan da, komentatu dute, orduan, pixka komentatzeko, zer balantza egingo zenukete ibilbide luze honen ondoren? Bueno, egia da brigadak historikoki, Iraitzek esan bezala, 100 persona pasatu dira ez bakarrik Askapenatik, sino Euskal Herriko hainbat eragile internazionalistatik, egia da Askapena izan dela urte hauetan zehar brigadak mantendu dituen erakunde bakarra, baina orokorrean
Karo, kontuan izan behar dugu ere, historiaren bilakaera nolakoa izan den, ez? Eta orokorrean, 80. hamarkadan adibidez, orokorrean gazteek zuten grina bidaiatzeko, prekarietateak ez zuen inondik inora ere hainbesteko eragin, ez? Gazteon bizitzetan, eta orokorrean, jendeak baztekin lana bazuela eta gero bazituela opor hilabete batzuk, edo lana utziz gerora bueltatu eta lana izango zuela, orduan, batez ere lan munduaren bilakaeraren ondorioz egia da brigadei dagokionean horrek ere eragin handia egin diola, ez? Eta igual duela 20 urte, ari baldin baginen hitz egiten, urte osoan zehar antolatzen zirela brigadak eta urte osoan zehar, igual 100 pertsona bidaltzen zirela munduko txoko ezberdinetara eta batez ere Amerika Latinara, gaur egun, egia da, zenbakietan, bajada bat egon dela, hori egia da, baina nik uste dut ere kalidadean hobetu egin dugula, ez? Orduan, nik uste dut hor, badirela elementu batzuk, ez, ulertzeko zergatik brigadista gutxiago dauden, baina nik uste dut ere helburu politikoi dagokionean, fintzen joan garela urte guzti hauetan, zerrez, azkenan 30 urteko esperientziari esker, gauza batzuk fintzen zoaz, ez? Eta gehitzeko agian historiaren, 32 urte historiako fase ezberdinak ezagutzeko aukera ere eman du, urte guzti hauetan, eta referentziak nahi nitu nahi patu, askotan prozesu historiko bat gertatzen da lurralde konkretu batean, eta horrek referentzia politiko bat sorrarazten du, eta bertara joan eta bertatik bertara ezagutzeko grina eta gogoa piztu izan du militantzian eta borrokan dabilen jendearengan, kasu zehatzak aipatuz, bai zapatisten altxamendua edo Hugo Chávezen gobernu bolibartar iraultzailearen prozesu guzti horrek Euskal Herriko begiak ere lurralde horietara begira jarri zituen, eta ez da kasualitatea garai horietan brigadista pila bat eta gogo haundi bat egotea bertara joan, ikusi eta bertatik bertara ezagutzeko prozesu horiek, ez? Noski, aurten ere brigadak antolatu dituzue, ze helburu lortu nahi dituzute aurtengo brigadekin? Aurtengo brigadak lehen urtekoaren jarraipen moduan planteatu ditugu, lehen urtean lema bat jarri genuen publiko izan zela internazionalismotik Euskal Herria eraikitzen, ulertzen dugulako etorkizuneko Euskal Herri aske, feminista eta sozialista hori internazionalista izan behar duela, eta gaurdanik hasi behar garela internazionalista izangoen Euskal Herri hori eraikitzen, eta hortarako brigadak tresna egokiak direla esan bezala, txipo hori sartzeko eta internazionalismoa sentitzen eta bizitzen hasteko, eta aurten izan dugu hortarako brigadista izatea dela aukera hon bat eta tresna egoki bat, eta horregatik izan brigadista, nahi izan dugu pixkat bultzatu jendea esperientzia hori bizitzera, esan dugu bezala, esperientzia vital ikaragarria delako, jendea oso engantxatuta etortzen da herrialdean ikusi duenarekin, bizi duenarekin, baina pixkat aratago joan behar dela, ez dela esperientzia individualean geratu behar. Ulertzen dugu ere, gaur egungo mundu multipolar edo neoliberalismoaren eta kapitalismoaren eraso bortitz eta imperialismoaren eraso bortitz hauek ematen ari diren, inoiz baino ezinbestekoa dela prozesu ezberdinei babesa adieraztea eta bertara joanez eta garrantzi berezi hori eman diogu aurten ere brigadei babesa eskaintzaz gain esperientziak ikustea eta ikasteko beste herrialdetan gertatzen dena, bertatik bertara. Eta horri gehitzeko ere ez, egia da elkartasun zubiak eraikitzen ditugula ez, baina lehen iraitzek aipatu bezala ere importantea dela gainontzeko herrietatik Euskal Herrirako begirada bat ere zabaltzea, ez? Azkenean Euskal Herria herri borrokalaria da, ez? Eta gaur egun ere borrokan jarraitzen dugu, eta laua izetara zabaldu behar dugu, oie, txiko, 80. hamarkadan edo 1000. hamarkadan, errepresio bortitza bizitu izan genuen, duela 4 egunera arte, ez? Baina, naiz eta errepresio hori bizi ez izan, edo behintzat hain bortizki bizi ez izan, borrokan segitzen dugula gure askatasunaren alde, ez? Orduan, nik uste dut, bi helburu horiek, ez? Eta lehen aipatzen genuen, joan etorriko elkartasunaren filosofia horren baitan, horiek dira helburu nagusiak, alde batetik, kanpora joan, bertako ikusi eta gero hemen kontatu, eta gero batez ere aragoa zenean, gurea ere kontatzeko eta zabaltzeko, bai. Aurten 3 gune edo kokaleku aurkeratu dituzute brigadak bidaltzeko, bata Latinoamerika, beste Europa, eta azkena Ekialde Hurbila. Zer dela eta aurkeratu dituzute leku hauek?
Bueno, pues, azken finean, askapenatik bai egiten dugun analisi batetatik abiatzen da, ez? Alde batetik, historikoki askapenak eta orokorrean euskal internazionalismoak abiaiala edo Amerika Latinako herrietako borroka ezberdinetatik edan du, ez? Eta historikoki harreman hori eta hartu eman hori egon badago, ez? Orduan, guretzako guztiz logikoa da, Bolivia, Venezuela, Brasil, Mexiko edo eta Argentina, Uruguaiko borrokak ezagutzen jarraitzea, ez? Orduan, hor badirelako hainbat eta hainbat referente, hainbat borroka emantzipaziorako bidean daudenak, ez? Eta bai uste dugunak, oraindik asko duguna bertatik ikasteko, Boliviako herri indigenak, Venezuelako prozesu bolibartarra eta bar. Orduan hori alde batetik, ez? Gainera imperialismoaren foko nagusietako da, jakinda, betidanik estatu batuen patio trasero, ez? Edo atzeko patio modura ezagutu dela, ez? Orduan elementu hori hortxe kokatzen dugu. Bestetik ere ekialde hurbila, ez? Ekialde hurbilean, kontziente gara gaur egun jokatzen ari direla partida oso garrantzitsu bat, ez? Xake partida horretan, ekialde hurbila da beste kokaleku oso importante bat, ez? Eta, batez ere Palestinako herriak hor jarraitzen duelako erresistitzen, ez? Eta historikoki ere eta Euskal Herrian badago horrelako azeptazio maila edo bastante handi bat, ez? Eta orduan guk uste dugu Palestinako borroka badela gaur egun beste argi izpi bat, ez? Ekialde hurbilean esperantza badagoela eta borrokan jarraitzen dutela adierazten dutena, ez? Orduan, bai Palestina eta Libanoko brigadak hor kokatzen ditugu, ez? Zonalde geoestrategiko horretan, ez? Erresistentzian jarraitzen duten, prozesu bi edo bentsat Palestinako hori bai kokatzen dugu, guretzako azpimarragarri edo referente bezala, ez? Eta gerora bai, oso ondo dago Amerika Latinara eta ekialde hurbilera begiratzea, baina gu hemen Europan bizi gara, hau da gure kontinentea eta hau da gure gudazelaia, ez? Eta hemen egin behar dugu borroka, eta zentzu batean Euskal Herriak inoiz aske izango bada, ez? Euskal Herria inoiz askatasuna lortuko baldin badu, izango da aliantza ezberdinak lortu dituelako, jakin baitakigu, ez garela irla bat, ez gara Kuba, ez? Eta baitu Kubak urteak gara matzala erresistitzen eta barrez, baina Euskal Herriak behar ditu gure bizilagunekin aliantza horiek eraiki eta bestelako Europa bat eraikitzea, ez? Europar Batasunaren logiketatik kanpo eta elkartasunan oinarritutako harremanak sustatuz, ez? Eta horregatik, bai ikusten genuena zen, importantea dela begiratzea gure bizilagunek zer nolako borroka eta zer nolako prozesu garatzen dituzten, ez? Eta kasu horretan, batez ere Grezian, ez? Azkeneko hamarkadan jasandako enbate kapitalistaren gatik, ez? Eta imperialista ere, hori gero igual komentatuko dugu, ez? Eta, estaturik gabeko nazioen borroka ere Europan borroka historikoa da, Irlanda, Eskozia, Gales, Flandria, Sardinia kasu hontan, ez? Herrialde katalanak ere bai. Orduan, beste elementu bat ere gehitzeko sopa guzti honi, ez? Bai. Pixkat, bakoitzak komentatzeagatik, Latinoamerika aipatu duzue, bertara joango zaretela, uda honetan, ezta? Bai. Latinoamerika, esan duzutun bezala, ia igual izan daiteke gehien juntzareten zonalde bat. Horregatik, egaldetzen dugu, ea nola ikusten duzuten gaur egungo egoera. Ez atzo edo beste urteetan bezala, baizik eta zer espero zuten aurkitzea uda honetan. Hor askotan aipatzen da, ez duela markada bat edo, eta badaude liburu batzuk oso interesgarria denak, ez la dekada ganada, ez ematezunez Latinoamerikan, bai zetorrela aldaketa prozesu ezberdinak, iraultzaile ezkertiar progresista ziren hainbat gobernu, eta kontinentea bera ere bizi berritu zen, eta foko berri bat imperialismoari aurre egiten ari zena, ez? Gaur egungo argazkia ezberdina da. Ikusi dugu, nolatan hainbat prozesu, bai batzuk baldintzatuak diren, beste batzuk suntsitzen saiatu diren, eta hortarako teknika ezberdinak erabilituzten, ez? 21. mendeko estatu kolpe bigun edo eskutu hauek ez direnak inbasio militar baten bidez egiten, baina bai trikimailu juridiko legal batzun bitartez presidenteak kentzen eta horrelako egoerak aurkitzen ari gara Latinoamerikan. Eta, batez ere foko edo, resistentzia foko edo argizpi gure faro dena Venezuelako Errepublika Bolibartarra erresistitzen ari dela enbate guzti hauek edo eraso guzti hauek, ez?
orokorrean zaila da argazki bateratu bat egitea, baina bai ikusten da eskubirantzako eta autoritarismora eta fasismorantz nola ari den biratzen kontinenteko hainbat herrialde eta kontagiatzen duela bata besterik, bere garaian domino efektua aipatzen zen, Venezuela nolatan kontagiatu zuen gainerako herrialdetan ezkerreruntz edo aurrerakoia izan zitezken gobernuentzat, eta gaur egun argazkia bestelakoa da. Eta, salbuespenak izan litezke Venezuela eta Bolivia, izan dezagun, Mexikon ere aldaketa eman da, baina oraindik ikusteko dago zenbaterainokoa izango den aldaketa hori, edo gutxienez okerrera ez dezala egin espero dugu. Baina, bai beste kontinenteko beste herrialdetan, Brasilen ikusi da nolatan xenofobo fascista bat jarri den gobernuan eta baldintzak okertzen ari dira bertan. Argentinan ere antzeko egoera ikusten dugu, Ekuadorren ere ia 180 graduko bira bat eman da gobernuan eta beraien politiketan eta herrialdearen egoeran nabaritzen da hori. Brigadetan hori bera ikusiko dute, nahiz eta gero agian herrialde joango gara pixkatik aztertzen ze bidaia, ze realitate topatuko duten herrialde bakoitzean. Beste foku bat edo beste egune bat joango zareten, Europa da, Europan barna, Nigeria da, Grezia eta Sardinira joango zaretela, ezta? Batez ere, Grezia eta Sardinia orokorrean informatiboetan gutxi hitz egiten da berei buruz, orduan gutxi dakigu egoerari buruz. Zer motatako lanak egingo dituzute bertan, eta bertako egoera pixkat ere komentatu? Agian lehendabizi aipatu aurten berrikuntza bat izan duela, aurtengo brigada kanpainak eta udaberriko brigadak. Gero komentatuko dugu. Hori da. Orduan, udaberriko brigadak ere Europan kokatu ditugu, lehen itzaskunek esan du, askapena ikusi dugu gure guda zelai Europa dela eta bertako errealitatea hobeto ezagutu behar dugula, hori borrokatzeko eta horregatik ere brigada horiek antolatzearena. Sardiniaren kasuan, bai antzekotasun bat Euskal Herriarekin nazio zapaldu edo nazio ukatu bat denez, bertan agian ez dago Euskal Herrian bezala errotuta bere independentziaren aldeko mugimendu hori ez da zabala edo ez du horako prozesu historiko luze bat eman, baina badaude mugimendu oso interesgarriak alde batetik ikusteko, Europan bertan ere nola planteatzen diren borroka horiek, independentzia edo burujabetza eskuratzeko prozesuak, eta bestetik Sardinia bera nolatan Italiaren zabortegi bezala erabiltzen den, bertako bai energia, Sardinian produzitzen den energia Italiara saltzen dela eta gero berriro erosi behar dutela Sardiniarrek beraiek sortzen duten energia, hondakinak ere nolatan botatzen dituzten bertara, eta gero militarki ere base militar bat eta OTANen presentzia eta guzti honek suposatzen duena turismoari bideratu nahi duten herrialde batean nolatan baldintzatzen duen edo ez base militar bat egotea eta hondartza militar batean neguan maniobrak egiteko eta udaran eguzki hartzeko balio duela. Orduan, errealitate oso berezia eta konplexua dauka ere aldi berean Sardiniak eta oso interesgarria bertako esperientziak eta Greziarena aipatzeko. Bai, aipatzea ere herrialde katalanetara ere bagoazela, Europan kokatzen duguna ere, razones evidentes, batez ere prozesu independentistak utzitako ajeak, aztertzeko eta batez ere prozesu independentistak herrialde katalanen osotasunean, ez bakarrik printzipatean, zer nolako eragin izan duen gainontzeko herri mugimenduekiko, eta nola sortzen diren sinergia horiek, Valentzia batean adibidez fasismoaren aurkako borrokak, zer nolako eragin izan duen adibidez, Valentziako printzipat ni Valentzian, komunitatean, eta horrek gero ere prozesu independentistarekin nolako logikekin funtzionatu duen, eta barrez, eta batez ere
aztertzera goaz herrialde katalanetara, batez ere kupek agintzen duen herrietan, herri mugimenduarekin, zer nolako sinergia ematen diren eta zer nolako kontraesan sortzen diren eta nola kudeatzen diren, ez? Hori, Euskal Herritarron prisma batetatik oso interesgarria iruditzen zaigu, azken finean hemen ere baditugulako hainbat eta hainbat udalerri, ez? Berriozar adibidez, horrelako egoeratan topatu daitezkenak, ez? Eta, interesgarria iruditzen zaigu, Euskal Herritik hain urrunez dagoen herri batera joan eta ikustea bertan nola kudeatzen dituzten kontraesan guzti horiek, ez? Hizkuntzaren afera nola dagoen, printzipatetik kanpo eta bar. Eta gero Greziari dagokionean, Mediterraneoan dagoen beste herrialde super turistifikatua, eta egia da, duela hamarkada bat praktikamente garatzen ari dela izugarrizko borroka troikarekin posatutako hainbat neurriri aurre egiteko, hor ere beste kontraesan bat, ez? Kasu honetan, Syriza alderdiari dagokiona, ez? Eta Syrizaren planteamendua hasiera batean troikari ezetz esan, ez? Eta zorra ez ordaintzearen aldekoa bazen ere, hor ikusi zen, presioak presio eta bar, azkenean ordaintzaren alde egin zuela, ez? Herriari men egin gabe, ez? Eta herriari kasurik egin gabe. Orduan, borrokaldi prozesu oso luzea garatu du Greziak azkeneko hamarkada honetan, eta oso interesgarria da ikustea, horrek alde batetik zer nolako desgaste suposatu dion herri mugimenduari batez ere, bestetik ere migrazioaren fenomeno guzti horrek nola eragin duen Greziako herritar klasearengan, eta batez ere nola gaur egun Greziako herriak jarraitzen duen egoten troikaren menpe eta jarraitzen duen izaten, beraiek esaten duten bezala, Alemaniaren kolonia berri bat, ez? Orduan, badira hainbat eta hainbat elementu aditzera ematen digutenak, naiz eta estatu bat izan, ez? Hau ez da nazio zapaldu bat, edo ez da, ez? Estaturik gabeko nazio bat, baina, nolatan, gaur egungo Europar Batasun honetan, naiz eta estatu bat izan, ez duzula inolako aukerarik zure burujabetza hori garatu ahal izateko, ez? Orduan, Sardinia, Grezia eta herrialde katalanak, hiru herrialde oso ezberdin, hiruak bai kokatuak Mediterraneoaren buelta honetan, baina, elementuak konpartitzen dituztenak, baina realitateak ere oso ezberdinak ere badirenak, bai. Berez ere, komentatu duzun bezala, Udaberriko brigadak antoletu dituzute, pasaden apirilean egin zirenak, ezta? Bai, orduan, Parisera joan zineten, konte guztu dute pixka bat bertako esperientzia, nola izan zen? Alde batetik hori, ikuste genuen udaran kontzentratzea brigada guztiak segun zelekutan etzela egokiena, mugimenduko kideak ere oporrak izaten dituzte, eta orduan zailtasun batzuk izaten dira brigada batzuk antolatzeko garaian, eta jendeak ere Aste Santu inguruan bidaiatzeko aukera duenez, beste ikuspegi batetik, beste garai batean bidaiatzea, eta nahi genituen bidaia horiek Europan izatea, denbora gutxikoak, erraz joateko, eta Parisko brigada antolatzen hasi ginen, ikusita, azken urtean esango genuke, azken aldian mintzat, izugarrizko mugimendu ezberdinak, fenomeno ezberdinak sortzen ari direla, horietako garrantzitsuena edo esanguratsuena jaka horien mugimendua da, eta ezker mugimendutik ere, segura asko hemen hegoaldean, Euskal Herriaren hegoaldean ez zaizkigunak iristen elementuak, ez duguna gehiegi jarraitzen bertako errealitatea, baina iparraldetik asko jarraitzen dena, eta gure egozentrismo, hegoaldezentrismo hau pixka apurtzeko ere, Parisera joatearena, bertako errealitatea ezagutzearena, eta kasualitatea edo ez, maiatzaren lehena, Parisen bizitzearena hola suertatu zen brigadan, ez? Iritsi zirenean, apirilaren bukaeran data zatzaz daki, 20 garren eguna edo holako zerbait izango zen, bai egon ziren bertako EHL, Parisko EHL-ekin, hori izan zen harrera egin ziren eta beraiek kudeatu zuten brigada guzti hau eta eskerrak eman oso txukun egin zutelako lana. Eta hor kronikan azaltzen zuten bezala, bertako mugimendu ezberdinak ezagutu, ezker mugimendu ezagutu, askotan esan bezala ez ezaguna zelako hegoaldeko jende ontzat. Eta gero eukizuten maiatzaren bateko manifan parte hartzeko aukera, eta bai jaka horien mugimendua bertatik bertara ezagutzeko aukera ere.
pertsonaia mitiko bat ere berarekin egoteko aukera, Luzi Ortubiarekin, anarkista eta militante nekaezina, oraindik ere bere adinak aurrera egin ala, hor jarraitzen duelako tinko. Eta orokorrean horrelako elementuak bizi izan zituzten oso gustora, etorri zirenean kontatu zigutenez, eta esperientzia berezia eta interesgarria. Bai, horri gehitzeko ere, Parisen, batez ere lan erreformari aurre egiteko borrokak ere ezagutu zituzten, azkeneko urteotan oso borroka bortitzak bizitu izan dituztenak, batez ere Paris aldean, sindikatuekin eta bar, eta horrek daukan B aldea esango dugu, eta da errepresioarena. Eta, indar polizialek herritarren aurka izandako hainbat aktuazio edo jardunetan, badira 10 eta 100 zauritutako pertsonak eta eraildakoak ere, eta senideekin ere egoteko aukera izan zuten. Orduan hori oso aberasgarria zenez, senideen beste alde hori ikusteko, hemen ohituak gaude, presoen senideak eta barrez, mundu horretan, errepresioa termino politiko horietan, ebentza gatazka armatuari lotutako terminoetan ulertzeko, eta ez hainbeste violentzia polizialarekin lotutakoak, horrek agian, 70. hamarkadakoak, ez martxoak 3 eta barrez, baina, interesgarria ere beste kontrapunto hori, Munduak gaur egun aldaketa nabarmenak ziurtatu ditu, batez ere autoritarismoari begira, eskuinak ere bere abantzea egiten ari da. Nola ikusten duzue jokatzen ari dela ezkerrak, ezker alderdiek jokatzen ari diren autoritarismo honen aurka? Gu internazionalista bezala eta askapenatik behintzat bai egiten dugun analizia efektibamente bada eskuin muturrak eta fasismoak gorakada izugarria eman duela ez bakarrik Amerika Latinan Bolsonarorekin, Europa erdia daukago gaur egun lehenengo indarraz baldin badira, bigarren eta hirugarren indarrak eskuin muturrak edo direktamente fasistak opatutako espazioak dira. Ekialde hurbilan ere, ISISaren fenomenoa ere hor zegoen dago, orain badirudi bigarren plano batean dagoela, segurazki imperialismoari ezaiolako interesatzen, ez? Baina, guk bai egiten dugun irakurketa da, evidentemente ez, badagoela autoritarismo arantzako, eskuinerantzako eta baldintza eta eskuide demokratikoen aurkako oldarraldi berri bat, ez? Eta zentzu horretan, Europari dagokionean, horren espresio gorena Europar Batasuna da, ez? Orduan, guk bai oso irakurketa kritikoa egiten dugu Europar Batasunaren inguruan, lehen aipatu den bezala, inondik inora ere posible ez delako inolako burujabetzari garatzea marko horren baitan, beraz guk askapenatik hausturaren aldeko apustua egiten dugu, eta, konstiente gara, erakunde internazionalista da garela, eta horrek, borroka ideologikoan, oraindik asko daukagula egiteko, ez? Baina, guk kokatzen dugu gure borroka, eta uste dugu, ezkerreko mugimenduek ere, Europari dagokionean, irakurketa kritiko hori egin beharko luketela, eta uste dugu, orokorrean, badirela argizpi batzuk, eta, lehen esan dudana, ez? Beste Europa baten alde egiteko ezkerreko hainbat indarrek horren aldeko apustu egiten dutela, baina gure iritziz falta dena da zehaztasunetara joatea eta benetan, astea birpentsatzen, Europa honetan zer nolako harreman sortu nahi ditugun eta zer nolako aliantza sortu nahi ditugun, ez? Eta astea pentsatzen Europar Batasunetik kanpo badirela beste hainbat modu Europarron arteko aliantza eta harreman horiek garatzeko, bai? Orduan, nik uste dut hortik dagoela, hortik datorrela bidea edo pixkat, ez? Amerika Latinan ere lortu zuten alba bat, ez? Bestelako harreman ereduetan oinarritutako bestelako integrazio eredu bat martxan jartzea eta nik uste dut hortik etor daitekeela, ez? Herri mugimenduen eta sindikatuen eta alderdien arteko horrelako beste sinergia batzuk sortuz, ez? Eta Europar Batasunaren logiketatik pentsatuz, ez? Zergatik sortu behar dugu Europar Batasun berri bat? Agian ez dugu zertan Europan soilik pentsatu, agian Mediterraneoko herriei dagokionean, izan daiteke Mediterraneoko aliantza bat sortzea, Tunezekin batera adibidez, ez? Orduan, interesgarria iruditzen zaigu behintzat askapenatik, beste marko batzuetan pentsatzen hastea, ez? Eta da, bestelako harreman eredu batzuetan oinarritutako, batez ere Europa hori sortzea eta bestelako balore batzuetan eta bar.
Bai, agian gehitzeko hori autoritarismoaren joera hau, lotu daitekela neoliberalismoaren garapenarekin ere, bizi baldintzak eta egunerokoan ditugun langile klaseok pairatzen ditugun murrizketak eta egoera gordin hauek erresten dutela diskurtso hutsalak eta arriskutsuak eskubiak oso ondo erabiltzen dituenak langile klasean sartzea, eta ez da kasualitatea Frantzian bertan, azken Europar hauteskundetan ikusita nolako gorakada ematen den eskuin muturraren edo faxismoaren gorakada hori, ez? Baina aldi berean ikusten ditugu ze perfil sozial edo ze perfileko jendea den eta jende pobrea, txiroa, langile klasea da, baina hori, ezkerraren zailtasun hori, askotan gure koherentzia eta ideologia mantentzeagatik edo arrazoi ezberdinagatik izan daiteke ez asmatzea jendearen gana iristen eta jendeak proiektu ezkertiar baten aldeko apostua egitea, eta horre eskubiak oso ondo daki, egia da ere komunikabide guztiak eta mass media guztiak bere alde dituela eta izango dituela eta horrekin lortzen du jendea engainatzea edo nolabait bere posiziotara eramatea. Horregatik askok esaten dute, fasismoa beti egonda, agian azaleratzen da, gutxiago gehiago, baina beti egonda, ez da zerbait orain sortu dena, askok Espainiar estatuan katalanei egozten dien bezala, prozesu independentistak, fasismoa azaleratu dela, horre egonda beti, bakarrik bizi baldintzak eta krisi ezberdinek edo kapitalismoaren evoluzioa berak berrantolatzen dituela leku batean edo bestean. Eta zentzu hortan, Izaskunek esan duen bezala, gure gudu zelai Europaren neurrian fasismoari aurre egiten jarraitu behar dugu eta proiektu zehatza planteatzen jarraitu behar dugu bizirauteko, bai herri bezala, klase bezala eta pertsona bezala. Ja, amaitzeko, etorkizunari begira, non ikusten duzue fokua brigadak bertara bidaltzeko, etorkizunan? Nik uste, egin dugun analizi honetan 3 foko hauek mantenduko direla denbora, bai Abiaiala Latinoamerika dena, foko oso garrantzitsua izango da, Europa, beste foko potente bat izango da eta ikusten dira mugimendu ezberdinak, ikusiko dugu noraino evoluzionatzen duen eta ekialde hurbila dudarik gabe. Beste foko bat Asian kokatu genezake ere, baina gure brigadak oraingoz ez dira iristen araño, Afrika ere beste foko potente bat da, eta baditugu izan genitun bere garaian Saharako brigadak, eta nahi dugu ere pixkanaka berrartzen joan brigada guzti hauek ere, baina gu printzipioz 3 foko hauetan zentratuko gara, eta ekialde hurbilekoan ikuste izango dela oso garrantzitsua mundu mailan eragingo duena eta horre oso adi jarraitu beharko dugun, handik gertatzen diren gauzak nolatan eragingo diguten geuri ere, ez? Bestetik, Europan ere, bai askapen prozesu ezberdinak edo prozesu independentista burujabetza ezberdinak ze rekorrido izango duten ere ikusteko dago. Potenteen azken urtetako herrialde katalanetakoa izan denez eta Principatari nola Europatik marra gorria jarri dioten aurrera egin ez dezan, ikusteko dago Europari begira egon behar garen edo gure artean gehiago begiratu behar garen elkar laguntzeko eta Izaskunek esan duen bezala sinergia horien bitartez beste prozesu batzuk eraikitzeko eta Latinoamerikan Venezuela defendatzea tokatzen zaigu, prozesu bolibartara defendatzea tokatzen zaigu eta aldi berean beste gainontzeko prozesuei jarraipena egiten jutea, bertako herri mugimendua ere bizirik dagoelako, izugarrizko erronkak ditulako fasismoari aurre egiten, baina baita ere alternatiba ezberdinak garatzen, ez? Bai, ados nago, nago mehituko horri. Mi esker Iraitz, Izaskun, etortzeagatik, eta mi esker zuen esperientzak eta konpartitzeagatik. Mi esker zuei. Zorte hon bioi, bale? Mi esker. Berriobitiko zendeako Euskararen egunaren irudiekin utziko zaituztegu orain. Arratsaldena pasa eta disfrutatu.
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.